www.radiogoccia.info. Gaurkoan gazteok non txostena aurkeztera gatoz, zeinetan mahaigaineratzen ari den eztabaida gazte ikuspegia txertatu nahi diogun, eta gure ekarpena egin etxebizitzaren aldarriari. Izan ere, gazteak larrialdi egoeran gaudela esaten dugunean, etxebizitza ere da horren faktore. Pandemia are zaugarriago bihurtu gaitu, baina egiturazko arazo bat da eta izan da etxebizitza. Esaterako, Euskal Herriko emantzipaziorako bat asbesteko adina 30 urtekoa da. Europan, berriz, 26 urtekoa. 2019an, 1.362 etxegabetze egin ziren Euskal Herrian. Horietatik, 1.768 alokairuari lotuta zeuden. Euskal Herriko etxebizitza parke osoaren 117,44% dira erabilera iraunkorrik ez duten etxebizitza. Hau da, 260,724 etxebizitza. Alde batetik, etxebizitza eskubide subjektibo gisa onartzeaz gain, aplikaziorako neurri zehatzak behar ditugula. Etxagabetxeak gelditzea ezinbestekoa dugula, inor ez etxerik gabe ez gelditzeko. Gazteon emantzipaziorako politikak eraginkorrak eta neurri ausartak hartzeko beharrezkoa da. Alokairu soziala eta etxebizitza publikoak behar ditugu, hau da, parke publikoak handitzea. Okupazioaren despenalizazioa. Alokairua ordaindu ahal izateko gazteontzako diru laguntzak. Alokairua gazte baten diru sarreren 115% izatea alegia. Bestelako etxebizitza eredu edo proiektuak sustatzea, bizi eredu komunitarioan oinarri. Eta Nafarroako kasuan espezifikoki, etxe hutsak etxebizitza eskubideen mesedetan jartzea. Nafarroan 19.000 etxe hutsi inguru daude. Hauek etxebizitza parke publikora bideratzea bidezko alokairuaren bitartez. Euskal Herriko erakunde administratiboko gobernu ezberdinei etxebizitza problematikari erantzuna eman diezaietela exigitzen dugu. Gaurkoz garrantzia bereziko auzietako bat baita alokairuaren arautzea. Alde batetik, etxegabetzeen kontrako neurria ere bilakatzen delako. Gehienak, alokairuaren ondorioz, o alokairu hauek ordaintzen ez direnaren ondorioz ematen direlako. Funtsputrei eta kapital finantzieroari aurre egiteko mekanismoa ere badelako. Eta bestetik, alokairua sarbidea erraztuko dutelako. Gazteon kasuan emantzipaziorako aukerak nabarmen areagotuko litzuzke. Gazte langile eta herri sektoreen bizi baldintzak hobetuz. Argi geratu da etxebizitza eskubidea ez dela Madrilen bermatuko eta Euskal Herritik eta burujabetzaz lortuko dugula.